dejo el terres que da, toma. Zerbitzua, parte hartzea sustatzeko zerbitzu bat da, hau da, ez da ohiko aisialdiko zerbitzu bat, baizik eta erabateko prozesu bat eta zailean zerbitzu bateaz. Hasieran izan dituzte gauzak bakarrik ba, jolastu edo zerbitzu kontsumitu, gero hasten dira gauzak proposatzen, ekintzak eta proposatzen, eta gero ja hastetzeate osotasun guztia antolatzen. Denak hartzen behar eta hileko plan gintzaite dugu, gustatu ez daiguna, ez daiguna gustatu, hobetuko genukena. Denen arten erabakitza zuetein. Bai, botos a favor. Kontuten hartzi eta gero, oie gaina, itea eamatia, nahi iruditza, bueno, klabi ez? Hori eta kokorila da horrela.